Karraskariak ugaztun talde handiena dira, baldakizkizu zortzi datu hauek. Mundu osoan aurki daitezke naturalki Antartikan eta Zeelanda Berrian izan ezik. Bertan gizakiak sartu dituen espezie inbaditzaileak dira. Euren ezaugarri nagusia, goiko garaian etengabe hasten diren bi ebakortze izatea da. Goikoak beheko ebakortzekin zorrozten dira. Untxiek eta erbiek ere etengabe hasten diren ebakortzak dituzte, baina lau dituzte bi izan ordez, horregatik hoiek ez dira karraskari. Handiena Hego Amerikan bizi den kapibara da. Helduak direnean 50 kilogramo inguru pisatzen dute. Mus minutoides da txikienetako bat, 2-12 gramo arteko pisuarekin. Gehienak belar jaleak badira ere, asko oro jaleak dira eta badira haragi jaleak direnak ere. Batzuk bakartiak dira, baina orokorrean sozialak dira, eta badira gizarte konplexuak sortzen dituztenak larre txakurrak bezala. Gertuen duten taldea untxi eta erbiena da, eta ondoren primateena gizakiak barne. Espezie batzuk ezagunak dira gizakiarekin bizitzeagatik arratoia eta xagua kasu. Uztak kaltetu ditzakete eta gaixotasunak hedatu.